Et donc, je vais essayer de vous détailler en deux ou trois diapos, quelque part, ce que sont les étapes incontournables d'un projet de dans sa mise en œuvre. Zein. Etapatatik pasa behar duen mugikortasun proiektu batek ezinbestean. Eta guk etapa hauetan zer nolako laguntza ematen diegun gaztei. Berdinki hau utzi egingo dut, dagoeneko aipatu da zein dan mugikortasunaren helburua eta balio osagarria Brigittek asko aipatu asko hitz egin du garapen personalari buruz, Europar kontzientziari buruz, jende asko kritikak egiten dizkio Europar Batasunaren funtzioari eta kritika horietako batzuk ondo errotuta daude, baina mugikortasuna lagungarria da gazteek ulertu dezaten Europar Batasunak zertarako balio duen. Eta besteak beste, Europar Batasunak mugikortasun programa hauek diruz laguntzeko balio du. Midi pigine, labur-labur. Deux axes stratégiques pour mener nos politiques de mobilité. Bi ardatz estrategiko dauzkagu gure mugikortasun politikak garatzeko. Ez dut xehetasun askorik emango, tresna guztiei buruz, baina gure mugikortasun politika guztien lehen ardatza da Europako finantziazioa daukatela oinarritzat. Eta gure politika regionala Europar Batasunak mugikortasunerako daukan politiketan txertatu nahi dugu. Hiru publiko dauzkagu politika honen baitan. Ikastunak, ikasleak, haiek dira programa honen erroa, muina, gero dauzkagu beste herri batera joaten diren ikasle taldeak, eta Leonardo sartzen da hemen. Bestalde, enpresarioentzako eta lan bila dabiltzen entzako tresna bat daukagu gure erregioetan, eta bestalde Europako gizarte funtsa daukagu, eta osasun eta gizarte sektoretako ikasleentzako mugikortasun laguntzak, era desberdinetako finantziazio aukerak dauzkagu, FEDER, Erasmus, eta abar. Bazkal aurreko gardenki hau gogor xamarra gertatzen da bazkaltzera joan aurretik, baina bi tresnari buruz hitz egin nahi dut. Midi pegenen, bi tresna dauzkagu. Sur des séjours dispositif bi, pantailan agertzen den bezala, bi hiru aste egiteko beste herri batean, baino ikasleak onartu behar dituzu zure ikastetxean gero. Eta gero, mugikortasun kolektiboko beste tresna bat daukagu, osasun eta gizarte sektoreetako ikasleentzat. Hau ere, gero ikasleak onartu beharra dago norbere ikastetxean. Gure lana nun oinarritzen da. Gu saiatzen gera ikastetxeak harremanetan jartzen, zergatik, ba, bi ikastetxe, ba, demagun, ikastetxe frantses bat eta espainol bat harremanan ona daukaten momentutik, denak aterako diotelako etekina harreman honi ikasleek, trebatzaileek, lagungarria da enpresei ere bilaketak erresten dizkie, ba, kontaktuak eta partekatzen dira, kostuak murritzen dira, eta hori guztia garrantzitsua da gure regioetarako. Bigarren ezik eta hezkuntzako instituto batzuek adibidez, Espainian, ostatua edo lo egiteko lekua eskaintzen diete ikaslei, honek diru aurreztea ahalbidetzen du, eta lankidetza hauek epe luzera luzatzeko aukera ematen du alaber. Beste alderdi batzuk aipatuko ditugu orain. Pirineo-Mediterraneoko erregioan
ba, ikusi dugu pantailan, nun garatzen dan lankidetza hau, eta beste gardenki batera pasako naiz. Ez dugu askorik esan edukiei buruz, eta arratsaldean hortaz jardungo dugu. Mugikortasun ekintza batean hiru etapa dauzkagu. Aurretik, bitartean eta gero. Zer daukagu mugikortasuna bera egin aurretik? Aspaldi mugikortasunean parte hartzen duten ikastetxeek ahalegin eta esfortzu sendoa egin behar dute, denbora asko eskatzen duelako mugikortasun horrek. Ikastetxeek nik baino beto dakite hori. Eta hainbat etapa bete behar dira. Sensibilizazioa, ikasleen hautaketa, nora joango diren aukeratu beharra dago, eta Piremofeko erakunde askok lan handia egiten dugu hemen, gure ikastetxeen antzeko ikastetxeak bilatuz Espainian, baina komunikazioa ona denean, hainbat aukera eskaintzeko bidea daukagu. Hainbat aukera, hainbat soluzio eskaintzen dugu. Eta lankidetza hitzarmenak sinatzea ez da beti erreixo izaten, baino ona izaten da. Beti. Eta finanziazio aukera desberdinak dauzkagu gure erregioan, eta aukera desberdinak eskaintzen ditugu, gazteak trebatzeko, hitzarmenen jarraipena egiteko, ikasleek praktikak egiten dituztelako enpresetan, eta horretarako hitzarmen bat sinatu beharra dago. Mide Pirenen adibidez, ondorengo hau egiten dugu. Kontsejo regionalean saiatzen gera finantza kontuen kudeaketarekin zerikusia daukaten alderdi guztiak, administrazioko paper guztiak eta errestu egiten ditugu eta administrazio kontuez gu arduratzen gera. Eta gainontzekoak ikastetxeen esku uzten ditugu alderdi pedagogikoak eta beste. Hori da mugikortasuna gertatu aurretik egin behar diren gauza guztiak. Baina mugikortasuna gertatzen den bitartean, egin beharrekoak lasaitxeagoak dira, baina egin behar dira gauza batzuk, hitzarmenak sinatu behar, bueno, ikasleen garapena edo jarraipena egin behar da, eta ikastetxeok ikastetxeoi faktura guztiak gordetzeko eskatzen zaigu. Finantziazioa jasotzeko, FEDERren finantziazioa adibidez. Kontabilitateko kontuak sartzen dira hemen. Eta zer gertatzen da mugikortasuna egin eta gero? Ba, ikaslearen praktiken balantzea egiten da, eta gero ordainketari dagozkion xetasunak bete behar dira, eta egindako ekintzen emaitzak zabaldu egin behar dira. Ikaslea itzultzen denean orduan sortzen delako aukera irakaslei galdetzeko praktiketan egon den ikasle horrek ze emaitza izan duen, ze egoeratan dagoen beste ikasle batzuen aldean, eta ikasle hauek mugikortasunaren enbaxadore bikainak izaten dira. Hortan utziko dut, Midi Pireneren kasuan, 18.000 ikastun izan ditugu, 63 ikastetxe, 365 titulazio aukeran, eta bazkaldu eta gero luzaroagoan hitz egin ahal izango dugu etorkizuneko lankidetzei buruz. Euskeraz badakiten hitz batekin bukatuko dut. Eskerrik asko.